Agus naiz, hemen bizi naiz, Pagorriagan, Pagorriagakin, zaintzen dut Pagorriaga eta Pagorriagak zaintzen nau. Agustin ikusi, eta bere lehenengo irudia izan da, ostra, nasketa bat, hippie eta indio, sektario, olako zehozen mezkla bat. Hau ez da baserri arrunta, Bale. Dana bizirik dago, lekua. Hemen lanpostuik ez dare, ahaztu horrekin. Bale. Hauek bizi postuak dira. Eta bizitzeko ausartu behar da. Era, Agustin dapurra hippie. Bizi da bere hippie munduan. Hemen gehien bat sortzen duguna guretzako da. Ura bertakoa da, janaria bertakoa, animalik, da tokian bizigea eta tokitik. Lehenengoak. Ai! Deitu egingo diet, Bai, a ber? Tos, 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 tos. Tos, Ai, tos, ama. tos, Gainera tos. etorzi, Bua, oreinak? Bai. eta gainera zenbat orain. Ai. Zauz pillo bat. Tos, tos, tos. Lekua gobernatzeko animalia behar nitun. Eta orduan, kasualidadez jakin izan nun Europan olako granjak zeudela. Bai. Eta jaten dozu ez oreinak? Bai, aragi ezin hobea da. Asko erabiltzen dugu baserrin artean truekek egiteko. Txerria hazten dutenekin, kanalerdi bat txerri, guk oreina, Trukea, bai. holaxe laguntzen digutenei, tori. Jo, trukea oso ondo iruditzen ja, azkenean dana ez da dirue, eta hor, arrazoi edeko dana ez da dirue, eta bakoitzak bai jolastu harta purreteko nagaz, eta zain beste kapitalagaz. Vale. Eta zenbat bizizari hemen? Oso mogikor da. Eta jatorriz ere. Atzo zeuden bi neska alemana junziren Alemanira. Leku guztietatik, Kastillatik, Frantziatik, bestetik, biltzen gea. Eta orduen zuek hemen zauzi egun osoan? Bai, normalean bai. Ezari bajatzen herrira zertarako ez? Hombre, batzuetan bai, gestioak egin behar badie, edo erosketa batzuk ere, bai. Ze produktu dira erosi behar dituzuenak? Adibidez, olioa, komuniko papera... Gatza, igual, ez? Gatza. Gatza... Behar dezuera baina gehiago konsumitzen dezue? Arropak, nik gehienak bestenak dira, edo paritzen didate, edo nolabait herentzia naturalean. Erostea, apenas. Idoia, eta zu nola amaitu dezu hemen? Juntzan urtean, adibidez, egon nintzen Ibizan, da, libre biziz, hor amaketan bizitzen, eta itxason ondon, da, libre eta basati. Eta guzti jatxu. Bai, da, berriz buelta behar izan nun Gasteiza, da, hori izan zen kriston aldaketa, oso txarto pasaren nun, lan baten bilanengoen, da, agus ezagutzen nuen, plazan zidan, ni ezin dizut lagundu horretan, ezin dizut lan bat eskaini, baina bai bizitza postu bat. Abeitu. Da, orduan, dana utzi, da honi etorri, bai, hori da niretzako garrantzitsuena nire bizitzan. Askatasuna, ez? Askatasuna, bai. Eta guzkitako plakak eta dana. Bai, esaten izuen bezala, tokian gaur egun energia behar da, indarra. Claro. Eta hemen esarek ezer, urruti gare. Bueno, besteak dare urruti. Argindarra bai, baina ur beroa? Bueno, lehen da bizi ura. Ura da garrantzitsua. Eta ura? Orduan, indarra dagoela, hortxe pixka berago iturria dago, hartu egiten da eta bombeatzen da gora. Han 6.000 litro osatzen die eta danetarako. Abeitu. Eta gero indarra edo beroa hemen egurra da. Naturak erregai ematen digu, naturala. Orduan bertako errekursoak erabiltzen dira. Hori da guretzat independentzia edo askatasuna. Nik uste gaur eraten dutezela gehiago, nik egin aldotazen gauzak, ez? Ez sortzea inbeste zabornik, ez kontsumitzea inbeste plastiko, erropana, ez erostea inbeste erropa ez dutenean behar, gauza horrek ikasi dotaz. Berdin da mendietan bizi edo hirian bizi. Biziaren ibai honetan, ura izaten ikasi behar dugu. Ta nere opa da, natura hau zuekin joan dadila hirira edo edozein tokira. Eskerrik asko. Mila esker. Bai, benetan, Bigoten, bai. Bai, bai.